Duela urte batzuk osasunaren definizioa aldatu zuen osasunaren munduko erakundeak. Osasuna ez da gaixotasunik ez izatea soilik, ongizate fisikoa, mentala eta soziala hartzen ditu barnean. Gaur, ongizate mentalari buruz hitz egingo dugu. Zehatzago, gazteen osasun mentalari buruz arituko gara. Nola sentitzen dira gazteak, zer nahasmendu dituzte? Aste bukaera honetan, neraben ongizate mentalaren nazioarteko eguna da. Eta egun horren aitzakian Elhuyarrek landu duen proiektu bat erakutsiko dizuegu. Gazteenen osasun mentala erdigunean jartzen duen ekimen bat. Ahas gaitezen! Gazteen osasun mentala arazo globala bihurtu da, denoi eragiten diguna. Eta adituek ere argi dute gaiari adarretatik heldu behartzaiola. Horixe da Zurrunbiloa proiektuaren helburua. Gazteen osasun mentala erdigunera ekartzea, hausnartzea, diagnosia egitea eta aurrera egiteko erremintak ematea. Elhuyarrek Danobat grupen laguntzaz martxan jarri duen ekimena da Zurrunbiloa. Eta Itziber Agirre proiektuaren arduraduna da. Kaixo Itziber, Kaixo, zergatik da garrantzitsua gazten osasun mentalari buruz hitz egitea? Nik uste dut, azken 10 urteotan batez ere okerrera egiten ari dela. Datu kezkagarriak daude, eta uste dut gizarte mailan dugun erronka handi bat dela. Baina era berean, gizartean nahiko galduta gaudela, ez dakigula nola heldu krisi honi, ezta? Eta une honetan, etxe askotan bakardadean bizitzen ari dela. Eta zer moduz daude, gazteak osasun mentalari dagokionez? Haiek esaten digutena da, ezin egon emozional handia dutela, eta bestetik adituek ikusten dute egon ezin horri aurre egiteko eta beren emozioak kudeatzeko erramintak falta zaizkiela. Baina egia da, datuak hor daudela eta une honetan hemen Euskal Herrian, 5 gaztetik bat diagnostikatuta dago. Azken urteotan bikoiztu egin dira kasuak. Asaldura guztiak ez dira berdin ito, adibidez eskizofreniak eta lehen oso ugariak ziren asaldura batzu bere hortan mantendu dira, baino antsietatearekin, antsietate krisiak, elikaduraren asaldurak, portaera disruptiboak eta depresioak adibidez asko ugaritu dira. Ez dakite orain esan duzun erreminta bezala balio dezaken, erreminta gisa erabil daiteken gaur aurkezten ari garen proiektu, ezta? Zurrunbiloa. Zer eskaintzen du Zurrunbiloa proiektuak? Elhuyarren daramatzagu urte batzu gai honi arreta jartzen, ezta? Lanketa sakon xamar bat egin dugu 10 aditurekin, bai psikologoak, soziologoak, sexologoak, irakasleak, neurozientzialariak, nolabaiteko diagnosi bat egin dugu, ezta egoeraren argazki bat. Eta bestetik uste dut proiektu honek baduela beste ekarpen bat, eta da gaztei ahotsa eman nahi diela. Proiektuak argi uzten duen beste gauza bat da osasun mentalaren arazoa ez dela. Orain aipatu dituzun gazteen afera bakarrik ez da. Askotan
gure gizartean badago joera arazo hauek pertsonalizatzeko. Individualizatzeko. Hori da. Gazte horrek dauka arazoa, ezta? Eta uste dut, aditu guztiek transmititzen dugutena da, inondik inora ez dela arazo pertsonal bat. Badu komponente bat, baina batez ere arazo sozial bat dela. Azkenean, gaur egun ugaritzen ari diren asaldura horiek, zuzenean eragiten dituela gure gizartean honetan dugun bizimoduak. Entzuko dugu gazteek eta adituek zer dioten, hona hemen zurrunbiloaren lehenengo zaditxo bat. Azkenin bai iritzezat, dana inposatzea gula, erabatea bestea kanonetan sartu berdeula, eta zorionez zoritxarrez danak ezea igualak, eta ezin dukaren horietan sartu. Orduan bai iritzezatela nahi personalmente binean digeen diten, zoze izen dela. Orduan ni bai sentidu zen dela betianik, igual kanon estetiko hortali naizela sartu, eta orduan presio hori sentidu zen dit, sartzeko erabatea bestea, porque azkenin ez animan izan sartzen, nire inguru batik enitzen onartu izango. Nera bezaroan ematen da serioa de lehenengo ikasketa emakume eta gizon izatearena, ez? Gizarte batek dituen espektatiben arabera. Horrek esan nahi du, 11-12 urte betetzen dituzten gazte hoien artean, hasten direla genero rolak oso modu espezifikoan eragiten haien identitatearen eraikuntzan, ez? Estereotipoak azkenean eredu itxiak dira, estuak, asko markatzen dute zer egin behar dugun. Beraz, askatasun neza esan nahi dute, ez da? Orduan, edozein adinetan eragiten digute, baina egia da nerabezaroan bereziki eragiten dutela, dugulako ez, nortasunak sendotzen ari da. Eta hortan, estereotipoak askoz potentzia handiagoa daukate. Askotan, nerabek heltzen dituzte estereotipoak ziurtasun falta dagolako, ez? Askotan aldaketa horiek eramatea ez da erreza izaten edo ulertzea, eta errezagoa da onartua izango den zerbait egitea, zure bide propioa egitea baino, ez? Konektatzea zure desioekin, zure nahiekin, eta beti da talka egiteko aukera bat. Nire ustez ez jakitasun baten bizigea, eta horrek nigan eragin handia eduki du. Eta gero baita ere gizartean dauden begira behitsuak, horrekin esan eretena da. Askotan egoera asko gure aurren gertatzeia eta bestalea behatzen dugu. Gizartean ez da hitz egiten. Nik esatet, guztiak esaten du gehiago hitz egiten da, ez da gizer, baina gero talen lagunekin esertzezaren ez da konversazio hori. Ez demu zaude egitan, zen inporta zain dola zauden egitan. Eta gizarteak ez duzu toki hori ematen. Ez da toki seguru bat nun altzean ireki lasai asko. Azken hamarkadatan batez ere sistema kapitalista deitzen diogun egitura horrek aldaketa bortitzak pasatu edo izan ditu, ez? Alor ekonomikoan, kriston desregulazio makroak bizi izan ditugu, merkatuak bihurtu izan dira lehengo mailako agente politikoak, ez? Eta horrek, ekonomia mailan bere aldaketak suposatu egin ditu, ez? Baina ez hori bakarrik, neoliberalismoa ez da bakarrik marko ekonomiko eta politiko bat, marko kultural bat ere bihurtu egin da, eta horrek izan ditu ere aldaketa importanteak pertsonen arteko erlazio kodeen artean, ez? Individualismoa gaiendu egin da, eta orain arte, edo momentu horren arte, balore kolektiboak ziren, ez dakit, elkarlana, elkartasuna orokorrean, konfiantza, pertsonen arteko balore horiek ere, ahultze prozesu bat suposatu. Aitziber, gazteen osasun mentaleko arazoak gora egin dutela egia da, baina zeintzuk dira ikusi dituzen nahasmendurik zabalduenak? Nik uste dut badagoela generoari dagokion banaketa bat imerra. Baita horre ere. Bai, azkenean, mutilek eta neskek aurkitu dute
gure gizarteko baldintzapen kulturalak direla eta ez, sufrimendu hori adierazteko modu desberdin bat. Beraz, neskek diagnostikoak, jasotzen dituzten diagnostikoak dira batez ere antsiedade krisiak, elikaduraren nahasmenduak, depresioak, eta mutilen kasuan gehiago sustantziko adikzioak eta portaera disruptiboak azaltzen dira. Osasun mentaleko arazoak edonork izan ditzake ez da inor libratzen, baina gazteak bereziki zaurgarriak dira. Bai, egia da zaurgarriagoak direla. Azken finean garatze bidean dagoen garun bat da, oraindik. Ikasteko gaitasuna handia eduki behar du, eta hortarako plastikotasun neuronala behar du, garunak, baina horrek era berean zaurgarriago egiten du noski. Oso erantzun emozionalak izaten dituzte, ez? Eta era berean, beraz, gehiago eragiten die ingurukoek zer pentsatzen duten, zer esaten duten. Nik uste frustrazioa, morru hori, barruko su hori izaten dela, ez zaituztela ulertzen. Aprobazio bat bilatzen duzu, ez naute ulertzen, enaiz beraio bezalakoa, danaren aurka jungo naiz. Etxean ere ez didate ulertzen, haien aurka, mundu guztien ere aurka dago. Danen aurka niegua. Atentzio deitura bat zan, azkenian. Entzun nazazu. Laguntza behar dut. Pertsonaia bat sortu dut, atentzioa hitzeko. Zure laguntza behar dut. Eta inork ez du ikusten. Emozioak generalki oso nahastutan idun. Oso nahastutan idun. Eta hasiera baten erakusten unazan haserrea. Neola haserre mundu guztiakin, neola haserre dena gaizkiru itzitzaiten, neon haserre. Baina gero kontatu ditzan haserre horietzala kanpoa ibei da bakarrikan. Haserre gehien bat nire buruan gan nekala. Zeriola decepzioa nire buruan gan, eta haserre nire buruan gan ez izateagatik aroa perfekta, ez izateagatik aroa zorion txudauna beti, ez izateagatik aroa txikia. Beti poziziona, o zaiatzezana dena ondo egiten, ez zeolako ja. Baina behin batek hartu zian esatzean aroa. Seguro haserre zaudela? Horren atzen tristura dago, eta nola gizarte honek inposatzaigu haserre egotea, hobeto dago erakutsita triste dut baino. Eta txokin zian, eta zen, ostra, igual ez da haserre nahola. Haserre naho, baino horreratzen tristuen naholako. Nolako da gaur egungo gaztea? Gaurkoak baditu karakteristika propio, baino nolakoa izan da beti, bakarrik orain izango duken igual pixka bat inflatu, edo egindala. Eta momentu hori, ja esaten dugu, ez? Beraiengan, ni, baino logika handia dauka. Esan bali dugu, identidadea sortzen dela, identidadea sortzea da nire nia sortzea, ni nahi zen hori. Baina gaur egun, gizarte oso jo eta ja hortan sartuta gaude, dena azkar, korrika, presaka, eta plazer bilatzaileak bihurtu gea. Gu engantzatuta gaude emozio fuerte gaur egun ordun, nerabe batek da justo beharunaren aurkakoa. Ordun hor bi faktore horiek bai egiten dute, nerabe zaroa gaur egun zailago bihurtzea. Nerabeak aldatu dian edo ez erantzutekoan nik usten den nerabeak beti izan diela nerabe. Bai, igual, nik hemen urte askon esperintzitatikan, bai ikustetena da, igual, momentu duntan nerabeak individualistakoak igual bihurtu diela, igual sare sozialen eraginagatik, ez? Eman dela giro kultural bat, non errealitatea ulertzeko, errealitate digitala ere parte den, ez? Haien bizi izan, eta nola errealitate digital horrek baduen bere dinamika propioa, algoritmo propioa, ritmo propioa, eta nola horrek eragiten duen, batzutan bizitza analogiko errealarekiko distantzia bat. Fase gatazkatzu bezala ikusi dezakegu nerabezaroa helduok edo helduon bizi honetatik, alde batetik gure ikuspuntutik begiratzen ditugulako. Baina guk esan dugun gizarte honetan, nola helduak ez dituen bere traumak begiratu, ez ditu bere gatazka internoak ikusi, ez ditu bere gabezi emozionalak ikusi, ez da gai ikusteko nerabeak mugitzen dizkion gauza guzti horiek, pista izan daitezkeela bere guzti horiek lantzeko. Nerabezaroa bada nolabait fase bat gauza berriak bilatzera ematen, ez? Norberaren arrazoien alde burruka egitea, arrisku batzuk hartzea autoritateari aurre egitea, eta normalean froga horiek
gazteek inguru hurbilarekin egite dituzte, bereziki familiarekin. Eta parte hori, gatazkatzu bezala bizi izan dezakete familiek. Eta hemen gertatzen da gauza oso garrantzitsua. Gure seme-alabek ematen digute ikaragarrizko aukera gure gabezi guzti horiek azaltzeko. Gure gabezi guzti horiek azaltzeko. Gorputzaren eta garunaren heldutasuna adin berean lortzen dira? Ez. Gazteek sexu heldutasuna pubertaroan lortzen dute, eta 17 eta 21 urte bitarte dituztenerako fisikoki helduak direla esan dezakegu. Baina ez da gauza bera gertatzen garunaren garapenarekin. Izan ere, burmuinaren garapena ez da amaitzen, 25 edo 30 urte bete arte. Adibidez, kopetaren atzean dagoen kortex prefrontala azkenetakoa da garatzen, eta gune horretan kokatzen dira planifikatzeko gaitasuna, lehentasunak finkatzekoa, edo hartzen ditugun erabakien ondorioetan pentsatzekoa ere. Zurrunbildua proiektuan ikusi duzuen beste gauzetako baten da, arazo honen ohiko irtenbidea botikak eta pilulak direla, ez da? Arazo bat da hori? Datuak ikusten badutugu, esango nuke arazo larri bat dela. Gaur egun, azken 10 urteetan ikusten da, hemen Euskal Herrian, antxiolitikoen preskripzioa 6 aldiz handitu dela, neraben artean, antidepresiboena 3koiztu eginda, eta lasaigarriak ere pila bat ikaragarri handitu dira. Nik uste dut honek adierazten duela nola ari garen erantzuten gizarte moduan, ez da, arazo honi, eta da medikalizazioa. Egia da batzuetan lagundu egiten dutela, eta gazte bat oso gaizki dagoenean terapia bat abiatu ahal izateko praktikoa dela eta erabilgarria dela, ez da, medikazio hori, baina argi ikusi behar dugu antxiolitikoek eta antidepresiboek eta ez dutela arazoa konpontzen. Arazo hau soziala da, ez bakarrik soziala, baina neurri handia baten bai, beraz konponbideak hor bilatu behar dira. Hemen ere badago genero aldetik erabilera horretan alderik. Nik uste dut, osasun sistemak desberdin hartatzen dituela neskak eta mutilak. Hemen ere bai. Bai, hori adituek asko nabarmentzen dute. Batez ere neskei ematen zaizkie antxiolitikoak adibidez. Eta naiz eta diagnostiko bera izan batzuk eta besteek batzutan. Eta nabarmentzeko datu bat uste dut badala, noiz hasten garen neskatoak medikatzen, anxiolitikoekin. 11-12 urtekin. 11 urte. Bai. Gaur egun asko kezkatzen duen gai bat da autolesioena eta suizidio saiakerena, ez da? Guri zaila egiten zaigu autolesioen gaia ulertzea, ez da? Azkenean, adituek esaten digute, garai bakoitzak eta gizarte bakoitzak aurkitu duela modu bat min emozional handi horri, ez da gainezka egiten dion min emozional horri erantzun bat topatzeko edo bide bat topatzeko, ez? 80ko hamarkadan heroina izan zen bezala, askotan alkohola izan den bezala, gaur egungo gure gazteek min fisikoa erabiltzen dute hortarako. Autolesioak edo zauriak egiten dizkiote beren buruari, nolabait min fisiko horrek estali egiten duelako min emozional handi hori. Guretzat oso zaila da hori ulertzen. Ulertzen eta ezagit horretaz hitz egiten ere, ezagit gai tabuak diruditelako gutxienez edo ezagit ala diren. Autolesiona eta are gehiago suizidio saiakerena, ez da? Iritsi zen momentu bat, bai psikologoakin da, psikiatrakin jarraitzen un medikazio aldetikan, baina psikologoakin ja utziren un terapia, zei nila erakutsi nien ondo neola, gaino nien ondo, eta, 16-17 urtekin iritsi zen momentuan nire bizitzan kontatu nitzala ez zinula gehiago, sufritzeaz nekatuta neon, da sufrimendu horrekin amaitu nahi nun, da, suizidio saiakera teukin nun, 5 urretez isilpen eman genuen nire familikoktanik. Zoritxarrez, gizartean, suizidioaren inguruan ez da elkarrizketarik esaten. Ez dago normalizatuta suizidioaren inguruan hitz egitea.
Eta horrek eragiten du, persona bat suizidatzeko ideiak dituenean, askotan erruduntasunarekin bizitzen duela egoera hori. Beste ikastola batean aldatu nintzen, da hor etorri zian txarra bat ematea suizidioen ingurun. Da ni oso etxun jarri nintzen, como oso tensa ez, da nire amak iniziten, egun ordenagailutik ja mame, kiro ir, oso gaizkinago, hor kontuatu nintzen benetan oindikan, nahiz da isilpen eman, ez neukala landuta, ez neukala superatuta. Eta hor, egia da, laguntza eskeju nitzala, irakasleen gana, eta orduan hor behak initzeiten ez, da behak galdetu ziter zeitun da, zutsu zidean ingurun zen, zarreman daukazu, da hor kontatu inion gatatoka, eta eukinun, erantzuna izan zen superpositiboa, porque nik beti pentsatzen izango zara, como jendeak ekozula de susto, eta behak esan ziten lasaioteko, jende pilatik gertatzen zaiola, eta behar bain, zenbuz nahon. Aldiz, ondoezaren inguruan, emozioen inguruan, elkarrizketak ditugunean, suizidioaren gaia tratatzea akordatzen baldin balgara, mezu oso potente eta indartzu bat transmititzen ari gara. Honen inguruan ere hitz egin daiteke. Suizidio ideiak baldin badituzu, nerekin hitz egin dezakezu. Ez dizut epaiketarik egingo, ez dizut automatikoki etiketa diagnostiko bat jarriko. Eta orduan hor eukinun aukera, behak eman ziten aukera, behak eta bai biziron elkarteak, nire testigantza lehenengo aldiz emateko. Ahotsa eman ziaten lehenengo hitza behaiek eman ziaten, eta horre lagundu zitela pila nire motxila usten. Eta, terapian hasi izan berriro, lantzen pixkan landu behar nun, tapatu nun hoi, eta, pixkanak aurremen nao baitare, eta pixkanak apausuk ematen. Bai ondoeza, edo ondoeza behar bezala maneiatzeko, eta autolesioak eta jokabide suizidak prebenitzeko, oso eraginkorrak dira alde batetik. Bai etxian, eskolan eta orokorrean gizartean, ondoezari erreparatzea eta horren inguruan hitz egitea. Era berean, oso eraginkorrak dira eskoletan emon daitezkeen programa sozioemozionalak. Programa hauetan, hainbat baliabide entrenatzen dira, trebatu egiten dira, ala nola autoerregulazio emozionala, erregulazio kognitiboa, edo egoera zail baten aurrean erantzunak aurkitzeko trebetasuna, baloreak, ala nola autoestimua, autoerrukia, laguntza eskatzearen funts hori. Azken urteetan protagonista berri bat dugu eszenatokian, mugikorrak eta sare sozialak. Zein da haien papera? Nik uste lagun berri bat azaldu zaiela, lagun berri eta ez ezagun bat. Garai batean haien harremanak izaten ziren familia, lagunak, ezta, bizi lagunak, baina nahiko kontrolatua zen eremu bat. Gaur egun ate handi bat irikitzaile, mundu globalizatu eta kontrola ezin batetara, eta ez dakit konturatzen ote garen ze dimentsiotako aldaketa ekarri duen honek haien bizimoduratan. Badaude hala ere kalte horren frogak edo egin dira gai horren inguruan ikerketak. Uste dut indizio hau argiak badaudela, baina egia da lehenengo belaunaldia direla gazte hauek natibo digitalak direnak, eta beraz ikerketa epidemiologiko luzeak egin behar direla oraindik, ondorio argiagoak ateratzeko. Baina hau argarria da, baina mugikorren eta sare sozialen atzean dauden enpresa teknologikoiek txostenak egin dituzte hain zuzen ere, ezkutuan mantendu nahi dituztenak, baina bereiek badituzte froga sendoak benetan kalte egiten nahi zaizkiela. Norbanakoa pantailaren aurrean mantentzeko hainbat teknika erabiltzen dira. Bi multzotan banatu ezkeo, izango litzateke teknika teknologikoak eta gero teknika psikologikoak edo psikologian oinarria dutenak, ezta? Batik bat. Kontsumitzaileen 70% kontsumitzen du berak berez bilatu ez duen zerbait. Logika algoritmikoak erakusten duena.
horrek ekartzen duena neurri handi baten erabiltzaileak ez duela nahi duena ikusten, baizik eta logika algoritmiko honek berbideratutako edukia. Eta hortik jaiotzen da nola lortu duten horren onak izaten bideoa komendatzen. Eta nola lortu dute, ez, horrelako gidaritza. Bi teknika psikologiko oso garrantzitsu jarri derako martxan. Zeintzu dira, balde batetik logika algoritmikoaren erradikalizazioa eta bestetik burbuila efektua edo teknikoki echo chamber bezala definitua izan dena. Ozen ikustera ez, logika algoritmikoaren erradikalizazioa zertan datzan. Demagun, nik hegazkinak lehorreratzen ikustea dudara gustuko. Beraz, adibidez, YouTubek irakutuko isit horrelako bideoak. Baina horretan, jarduten badut, urrengo pausu baten iradokiko dizkit, lehorreratze ikusgarriak edo arriskutsuak. Eta horretan jarduten badut, azkenean zer gomendatuko iskit? Istripuak. Gauza negatiboa erradikalei modu naturalean arreta gehiago eskaintzen diogu. Eta logika algoritmiko honek oso ondo daki hori, eta hori guztiatuko du. Pasan nun ere biziko fase bat, azkenin bate ondo etzaibela egiten sare sozialak, neuk baita haiekiko egiten un erabileri etzala bate egokia. Azkenien, nik ibiltzen diton nire buru konparatzeko, azaltze ziten kontenidu baita, etan gehienako benizitena momentu hortan. Orduan ere erabaki zentzan ja prozesu terapeutiko nazi nitzenien demora baten sare sozialak desinstalatzea, kendu nitu mobiletik. Eta alderetik oso ondo sentitzen ditzen, baina bestaldetik sentitzen ditzen pertsona raro bat izango ditzen bezala eta bitxo raro bat ezela, porque azkenin lagunen ajutea zinen da, ez zinen festiarik enteratzen. Gero ja pixka rekuperatzen hasi nitzenin ikusteko zer hortzezat ondo, berriz instalain ditun da, zer hortzezat ondo, zerrekete ditun ondo. Honi segitzen jutziko jot, honi segitzen hasiko naiz, honen kontenidu gustatzen zatu, honena eta gustatzen. Eta adibidez nik haien ez momentu batea, hori, niretzat oso importantea da sare sozialetan leku seguru bat bilatzea. Eta ondorengo ezaugarria edo teknika psikologikoa baita ere. Da echo chamberra edo burbuila efektua. Gure aurreiritzekin bat datozen edukiei, ideiei, arreta gehiago eskaintzeko joera dugu. Adibidez, ezkertiarra balima naiz, ezkertiar ideiak bultzatzen dituzten bideoak edo edukiak kontsumituko ditut lehenago eskubikoarekin alderatuta. Eta horrela, sartuko nau segun eta ze kontsumo, baina 3 astetan gutxora bera, nire ideien burbuila baten baitan. Jasoko dudan 90% inguru, izango da, nire aurreiritzekin bat datozen ideiak, baina kontuz, ze hori ematen den bitartean ematen ari da logika algoritmikoaren erradikalizazioa. Alegia, dijo apurka, eta apurka haratago. Eta haratago. Laburbilduta, sartzen nau nire ideien burbuila radikal batean. Aitziber, gazteen osasun mentalaren argazki bat ikusi dugu, gaurko saioan badugu diagnosia, baina zein da irtenbidea? Bueno, nik uste dut, hasteko barneratu behar dugula, oso argi izan behar dugula gizarte mailan, hau zela gazten arazo pertsonal bat. Alegia, gizarte mailako arazo bat ere badala. Uste dut hori dela abiapuntu garrantzitsu bat. Bestetik, hausnartu beharko dugu guraso bezala, nola eragiten digun, ezta gizarte hiperproduktibista honek, eta nola baldintzatzen duen gure seme-alaben zaintza hori nola egiten dugun, ezta, asko hitz egin behar da hontaz, laguntza eskatu behar da, baina egia da maila pertsonalean dan ezin dela egin. Egin behar diren aldaketa asko gizarte mailakoak direla. Gizarte mailakoak. Hori da, bai hezkuntza sisteman, bai osasun sisteman, eta azken finean, sistema horiek guztiak, gaztea inguratzen duten sistema horiek guztiak, gizarte beraren presio beren pean daude. Beraz, hor daude aldaketa nagusiak. Honek interpelatzen ditu politikariak. Zuzenean, ikustu eta auzi politiko bat dala, azken finean. Eta niretzat, badago beste kontu bat, uste dut gaztei zordiegula azalpen bat. Uste dut, erruduntasun handiz bizitzen ari direla gazte batzu, arazo hau, pentsatuz beraiengan zerbait gaizki dagoela, eta uste dut zordiegula azalpen hau. Nondik zerk eragiten dituen arazo hauek, eta aldaketak nun eman behar diren, ez? Eta irtenbide horretan, Zurrunbiloa proiektua lagundu nahi du, ezta? Lagungarri izango da. Bai, ez dago irtenbide magikorik egia da, hau poliki-poliki eman beharreko aldaketak direla,
esaten ari gara begirada komunitario bat behar dela, ezta, kasu honetan, eta gu ere begirada komunitario hori nolabait lurreratzen saiatzen ari gara eskaintzen gurasoentzako trebakuntzak, irakasleentzat, kirol entrenatzaileentzat, eta herri mailako diagnostiko bat ere egiten ari gara, gazte inguratzen duten geruza guzti horiekin, ez da, eragile guzti horiekin, nik uste dut hori dala zurrunbiloak egin nahi duen ekarpena, ez zen. Nolabait, gure gaztei bizimodu duinago bat eta hobeago bat ekartzeko, zurrunbilo horrek izan nahi du eraldaketarako haizea edo. Zorte hon, bide horretan Aitziber eta eskerrik asko. Zuei. Gaur ezagutu dugun Zurrunbiloa proiektuak 5 ikusentzunezkoek itzi ditu, hain zuzen saioan zehar horien zati batzuk ikusi ditugu. Besteak beste, gaurko gazteak nolakoak diren azaltzen dute, zer nahasmendu dituzten, eta mugikorrek eta sare sozialek haien osasun mentalean izan dezaketen eragina bistaratzen dute. Adituen, gurasoen eta gazteen ahotsak biltzen dituen ikusentzunezko sorta honen lehen atala dagoeneko ikusgai dago Primeran plataforman, eta astero atal berri bat ikusgai jarriko da. Zurrunbiloa.eus webgunean berriz proiektua bere osotasunean ikusi ahal izango duzue. Adituen elkarrizketak, gazteen istorioak eta informazio guztia klik batean. Gazteen osasun mentala erdigunean jartzeko aukera ederra. Datorren astera arte, agur!